Dispertsio politika diseinatu zutenek, bako familiaren gozoan, herriaren kontura tripa betetzen duten bitartean, 369 euskal preso politikoon eta ieslarien familiek beste urtebetez aulkiak utzik izan dituzte. Gure sufrimenduarekin bozkak irabazi nahi dituzten horiek, hauteskunde garaian eskatzen dizkiote kontuak Madrili. Bere partiduak, PNV, sakabanaketa diseinatzen lagundu eta babesten jarraitzen duen bitartean, hor gogoratu zitzaion Urkulluri Gernikako estatutuko 37. urteurrenean Rajoyri espetxetako eskuduntza eskatzea. Aldi berean, euskal presoen zenideen txostena jasotzea ukatu. Batzuk gatazkaren ondorioez eta bakebizitzarako planaz hitz egiten duten bitartean, euskal preso politikoon aurkako legedi bereziek bere gordintasun osoan diraute. Gure makurtzea bilatzen duten salbuespen neurriak gogortuz, gaixo larri dauden presoak hiltzera kondenatuz, eta gure senideekiko mendeku eta zigorrak inpunitazioz iraunarazi. Honen aurrean, ordea, hitz gutxi eta are ekintza gutxiago giza eskubideen urraketez, eta eskumenez hitz egiten duten horien ahotan. Hauek instrumentalizatu, beraiek erabaki nahi dute nori dagozkion giza eskubideak eta nork urratzen dituen. Berriro, garai eta galtzaien memoria historikoa jazarri nahian. Gaur, hor bildutakoak, ordea, ez zaudete prest mundu osoan baiturik eta barreiaturik gauden Mari Dominin eta Olentzeroak ahazteko, ez eta jasaten ditugun eskubide urraketen aurrean isiltzeko. Horren adibide, urte guzti eta bereziki azken hilabete hauetan emandako erantzuna eta adierazitako elkartasuna. Jarraitu bada horrela zuen konpromisoa berretsiz amnistiaren norabidean preso eta ieslari guztiok etxeratu arte. Espetxeak apurtu, jotake irabazi arte.